Kaixo, ni Marta Diez Napal naiz, sortzeneko koordinatzailea, eta gaurkoan, egun hotz honetan, Kaparrotxura ekarri ditugu Hegoalde ikastolako gurasoak eta haurrak, eta elkartuko ditugu Kaparrotxuko haurrak eta gurasoekin. Ni June naiz, Iruñatik nator, Hegoalde ikastolako ama naiz, hor dut semea ikasten 3. mailan, eta duela aste batzuk jaso genuen hona etortzeko gonbidapena, Apimako lagun baten partez, eta poz-pozik apuntatu ginen. Hartu dugu autobusa goizean Iruñan, autobusa Kaparrotxura ekarri gaitu, eta hemen elkartu gara Kaparrotxoko eskolako lagun batzuekin, eta plana bada zera umeekin jolasak egitea, umeak jolastekan daude, eta gu frontoian gaude, gurasoak eta ume txikienak frontoian gaude, eta Herrigorako produktuen dastapen bat egiten ari dugu, produktuak dastatzen ari gara. Herrigora jaiotzen da Tuterako ikastolako behar batetik, bere momentuan, eta aukera ikusten da uztartzeko Nafarroa agertzonaldeko produktuak, nekazariko produktuak ezagutzera emateko, eta euskararen beharrak ikusita, eta ikustarazteko ere Nafarro agertzonaldeko produktuak, ez? Eta bi gai hauek uztartu egiten dira, eta pixkanaka udazkeneko kanpaina hau, saskien kanpaina hau, aurrera joan da urteetan zehar, eta sekulako exitoa edo, erantzuna izan du, ez? Pasaden urtean Herrigora gurekin, sortzenekin kontaktuan jartzen da, agertzonaldean aisialdiaren inguru eragin nahi dutelako, ez? Eta, buelta batzu eman ondoren, antolatzen ditugu jolastekak, iaz genituen 6 herrietan eta udan 7. batean, eta aurten 15 herrietan antolatu ditugu. Zakit burura etorriko zaizkidan herri guztiak, baina Andosilla, Castejon, Herriberri, Lodosa, Antzin, Sesma, Aio, 15 herri, ez? Eta Kaparrotxun ere, noski. Orduan, 15 herri hauek eragiten dutena da 230 haur inguru euskararen ganako hurbiltasun bat izatea, zen jolasteka honek duen funtzioa da euskara eskola eremutik ateratzea, eta herrian bertan, herriko haur hauek, D ereduan ibiltzen diren, D ereduan edo A ereduan ere ibiltzen diren haur hauek, gune bat izatea herrian bertan euskeraz aritzeko, jolasteko, erlazionatzeko eta bizitzeko. Agertzonaldean oso zaila da aisialdiaren inguru euskerazko jarduerak izatea, eta agerraldiari esker aukera hori bermatu egin dugu 15 herrietan. Bai, oso garrantzitsua ikusten dut, badakigulako herriberan eta Nafarroako hegoaldean euskararen presentzia txikiagoa dela, Iruñan ere ez da oso handia, baina pizkatxo bat handiagoa bai, eta Iruñan handiagoa bada, azken urteetan egindako lanarengatik da, orduan hemen lan hori egiteko garaia ere iritsi da, eta poz-pozik atoz du ere hor laguntzera eta parte hartzera. Lehen azaldu diegun bezala oso garrantzitsua da bakoitzaren ekarpen txiki hori, ez? Saski hori erosteak, zenolako eragina izaten ekartzen ari den agertzonaldera, ez? Ez soilik jolastekaren inguru, aisialdiaren inguru, txikien aisialdiaren inguru, baizik eta beste ekimenen inguru, ez? Beste herrietan, kaleko kartelen azalpen horiek aldatu egin dira, beste enpresa batzu bi hizkuntzetako etiketatuak aldatu egin dira, hainbat proiektu daude agerraldiaren barne, eta denak dira euskararen
sustapenerako eta behar horiek asetzeko, ez? Jolasteka hainbat herrien beharrei egokitu egin da, ez? Horretarako egin dugun prozesua izan da, herri bakoitzan elkartu egin gara gurasoekin, herriko beharrak ikusi ditugu eta horren baitan antolatu dugu. Horregatik badaude hainbat aukera. Kaparrosun adibidez atera dira 2 talde, ostiraletan astero saio bakoitza egingo dutena. Beste hainbat herrietan 15 ordu terdi egingo dute, segun eta taldeak zenbat haur duten edo herriaren arabera egin dugu antolaketa hori. Kurtso osoan zehar emango den jarduera bat izango da, urrian hasi zena eta maiatzaldera bukatuko dena. Orduan eskaintzen ari garena ikusi ze nolako garrantzia duen herri hauetan, ezer izatetik kurtso osoan zehar aukera hau izatera, ez? Astero edo 15 jarduera, euskaraz egingo den jarduera bat izateko, ez? Eta hor zer egiten da? Gure begiraleak bai edo bai duten lehentasuna da gune horretan euskaraz arituko garela, bai? Zen parte hartuko duten haurrak badira D eredukoak, A eredukoak, bai eskola publikoak eta bai ikastoletakoak. Baina bai edo bai saio horietan euskara bermatuko da. Eta hainbat jolas egingo dira. Aurten bereziki gure begiraleak emozioen kudeaketarako formakuntza bat jaso dute. Pandemia egoera honek eragin duelako horren inguru beharra handia dagoelako eta aurrei eskaini beharko zaielako ere eta ardura edo landu nahi dugulako eta zaindu nahi dugulako emozioen kudeaketa eta aurrei eskaini beharko zaizkielako ere tresnak egoera honekin aurrera egiteko, ez? Animatu zaitezte, herri gorako saskiak erostera eta horrelako ekimenetara puntatzera aukera baduzue, oso atsegina delako eta euskarari laguntzen diogulako. Ni herriberakoa naiz, nire gurasoak bere momentuan erabaki zuten ni D ereduan matrikulatzea. Nire bizi egunerokoa, nire lana eta hainbat bizitzeko arlotan euskararen inguru dago eta eskertzen diet, sekula eskertzen diet. Orduan, zoriondu nahi ditut hemen Agertzonaldeko gurasoak D ereduan beraien seme-alabak matrikulatzearen hautua egiteagatik. Ez da batere erraza hautu hori egitea, baina ez daude bakarrik, gu ere beraien alboan gaude euskara sustatzeko eta euskara bultzatzeko, eta saskien erosketa hau da horri azitxo bat jartzeko. Orduan, dena gonbidatzen zaituztet, azitxo hori jartzera, erosi kasatxo bat eta euskara lagundu, Agertzonaldean.